Andreok ongi etorriak geure antzokian dira. Gaurko antzerkia bizitza bera bezain erreala. Gidoi ezin hobea, eskarmentu handiko aktoreak, ikuskizuna aztera doa, Oialandia igo dadia. Hemen gaituzte ezerlekuan, zineztaraziz beraien gidoia. Antzezleak gure aurrean, diruaz agintzen duena itzalean dituzte. Baliabide eta bideak inpozatzeko behar duten sistema. Antzezleak gure aurrean, diruaz agintzen duena itzalean dituzte. Baliabide eta bideak inpozatzeko behar duten sistema. Bonka. Korporazio handiak dira munduko agenda menpean dutenak, maneiatzen dituzten txotxongiloak, ari dira globalizazioaren antzerkian. Bere nazioarteko diru funtza, munduko bankua Hollywoodeko zinegintza, FIA eta MEMEA erreserba federala, hauetako zenbait beraien zerbitzura. Bere hemen gaituzte ezerlekuan, zineztaraziz beraien gidoia.